Gabon futbol guztioi Sánchez Pizjuán estadiotik. Une honetan bertan zelairatu dira zurigorriak futbol zelaira eta hemen oizkoa denez futbolzaleek ez dituzte ez txalos hartu. Txistuak eta oiuak ugari izan dira Atletiken aurka. Hasierako 11koan joan den igandean aritu ziren mutilekin konparatuz aldaketa bat. Eduardo Estíbariz arituko da atzekaldean eskubitik, Antoni Lakabegen ordez. Gainontzeko jokalariak orain astebete Atletico Madrilen aurka jokatu zuten berbera. Valencia atean, Estíbariz, Larrazabal, Larraintzar eta Tabuenka atzekaldean, Urrutia, Eskurza, Guerrero eta Garitano zelaierdian, eta aurrelari moduan, Kuko Ziganda eta Ernesto Valverde. Hortxe dago Juanjo Valencia, aste honetan 21 urtez beherako selekzioaz partidua jokatu eta irabazi zuen mutila, eta une honetan Luis Aragonesen jokalariak ari dira zelairatzen. Talde honek baja garrantzitsu batu, Diego Simeone Argentinarrarena hain zuzen, eta esan behar da bere tokia del Campo beteko duela. Hortxe doa Luis Aragones eserlekurantz, eta Sevilla taldean hasieratik arituko diren jokalariak honako hauek. Unzue, Martagón, Soler, Ferreira, Diego, Del Campo, Rafa Paz, Moya, Zucker, Marcos eta Monchi. Ordezko naukian, Cortijo, Monchi, Prieto, Carvajal eta Pineda izango dira. Epaile, Raúl García de Loza jauna, hainbat urte daramatza Galiziarronek lehen mailan, eta denporaldi hau izango da azkena berarentzat. Eta esan behar da, historiari gainbegiratu bat eman ezkero, Sánchez Pizjuán estadio hau ez dela batere egokia gertatu Atletikentzat. 52 aldiz jokatu dute elkarren kontra, eta hauetatik 32 Sevillak irabazi ditu. 8 Atletikek eta 12 partidutan berdinketa izan. Baloia Martagonek ikutu du, eta Julen Guerrerok Martagoni egindako falta ikusi du hor epailea. Diego. Diegoren pasea Rafa Pazentzata. Rafa Pazek Zuckerrekin jokatu du, baina Zuckerri Larrazabalek kendu dio baloia garbi-garbi. Ander Garitano. Rafa Paz bere atzetik, hala ere Larrazabali pasea emateko gai izan da, eta Larrazabalek lehenengo kornerra lortu du Atletiken alde. Kornerra ateratzera Julen Guerrero doa. Atletikeko jokalaria izan arren, hemen Sevilla aldean hainbat jarraitzaile dituen gizona. Julen Guerrero, batez ere, selekzioarekin jokatutako partidu bikainak hemengo futbolzaleek gogoratzen dituztela. Unzuek urrundu du baloia ukabilez, Kontrerasoan Moya, Zucker bestaldean, Moya eta Ander Garitano burrukan, deriotarrak falta egin dio Moyari, eta horixe da Raúl García de Lozak adierazi duen. Hortxe dago. Bien arteko burruka eta bultzakada eman dio Ander Garitano. Azkar atera dute falta hori Sevillarrek, Inigo Larraintzar jabetu da baloiaz, Julen Guerrero hori utzi dio, Rafa Paz gainditu du Portugaletekoak, baina orain iztak izerrekin, eta azkenean Oskar Tabuenkari ematea erabaki. Eduardo Estíbariz. Estíbarizek eskurtari eman dion arren, hor falta egin diote, eta baloia jokoan jarri beharko duena Oskar Tabuenka da. Enar Andrinoak azkenengo 3 partidu ezin izan ditu jokatu, lesionatuta dagoelako, eta bere tokia Oskar Tabuenkari da betetzen, eta gainera ondo.
Zuker Inigo Larraintzarrekin. Jokalari kroaziarrak beti arriskua sortzen du erdirak eta Valentziak ikutu du. Eta errematea Estibarizen gorputzera joan da. Valentziak gustuan ikutu du baloia atzamar puntaz, ikur ezagun, baina nahikoa izan da atzetik zetorren Moiak errematatu ez ezan. Lehenengo estualdia beraz Atletikentzat, bigarren minutuan, Rafa Paz orain. Larrazabal bere parean, Rafa Pazek erdiratu kornerra. Baloia kornerrera bota dute zurigorriek. Eta lehenengo arriskua hortxe ikusi izan duzu jokaldi honetan. Erdirak eta oso dotorea, hortxe zetorren Moia errematatzeko prest, Valentziak bikain ikutu du. Eta gero egindako erremate hori Estibarizen gorputzera joan. Korner jaurtiketa, Zauenka ez da iritsi, Montxu bai, area barruan nahaste handizamarra, eta Larrazabalek eskuineko hanka zelai erdirantz bota du. Azkenean, Marcosek jaurtitze erabaki du, baina ikusi izan duzuenez, oso gora joan zaio. Baloia Estibariz etauka. Hortxe da Oskar Zauenka. Zauenka katzeran, Inigo Larraintzarri. Ernesto Valverde. Larrazabal. Julen Guerrero oso ondo bereganatu du baloia. Guerreroren pase doktorea eskurtzaren zat, eta jokoz kanpo zegoela adierazi du Marrazaina. Dena den Julen Guerrero oso ondo ikusi du Estibariz, emandako pasea bikaina izan da. Marrazainak bandera jaso duen arre. Baloia Rafa Pazek dauka. Luze Zukerrentzat. Zukerri Estio Zauenkak utzi nahi. Hala ere Kroaziarra jarraitu egiten du. Moia jaurti egin dezake, oraingoz ez. Ez da faltarik izan, bai. Desente kostatu zaio García de Lozari adieraztea, baina azkenen adierazi du. Josu Urrutiak egin dio sarrera, bai, hori falta da. Zukerrek jaurti dezake falta hau, Kroaziarrak badu onerako jokaldietan habilidadea. Juanjo Valencia bere mutilak behar den lekuan kokatzen ari da. Eta hortxe doa, Zukerrek jaurtiketa gora. Sei minutu beteko dira. Segundu gutxi barru. Sevilla Kuts, Atletike Kuts, hemen Sánchez Pizjuán estadioa. Esan behar da, eguraldia fresko samarra dela. Egunez, eguzkiak pizkaua berotu du, baina une honetan ez dago epeltasun haundiegik. Bestalde, jendetzari dagokionez ere, Sánchez Pizjuán estadioa erdi beteta dagoela esango benik. Edo behar bada zerbait gutxiak. Oskar Zauenkak bularrez oso ondo kontrolatu du. Julen Guerrero eman dio. Julen Guerrero eskurtarekin jokatu nahi zuen, baina estira elkarrekin ondo moldatu. Eta alboko sakea Martagonekin. Diego. Del Campo, gaur Simeoneren tokia betetzen ari den gizona. 91. urtean, Mallorca taldetik fitxatu zuen Sevilla. Eta berarekin batera, Marcos ere etorri zen. Soler, aurten berdan, Barcelonatik, Luis Aragonesek ekarri duen gizona. Estibarizek Inigo Larraintzarri eman dio. Valverde ezin izan du kontrolatu. Ziganda da baloia horren bila.
Diego gaurre hartu dio, Diegoren pasea. Moiak Solerrentzat. Solerrek erdiratu egin dezake, hortxe doa. Eta Juanjo Valentziak oso ondo harrapatu du baloia. Ander Garitano. Garitanoren pasea Valverderentzat. Oskar Tauenka. Aitor Larrazabal. Larrazabalek Larraintzarri eman dio. Valverdek ez du baloia kontrolatzerik izan. Gasteiztarrak Unzueren hanketan dago orain baloia. Honek indartu horrerantz. Eduardo Estibarizek ikutu du buruz. Eskurtzaren pasea Josu Urrutiarentzat. Josu Urrutiak jarraitu egin dezake, bai, pase horretan ez dago Jokoz kanpoko posiziorik. Eskurtzaren erdirak eta paseatzeran Julen Guerrero. Julen Guerrero gauza zaila egina izan du, Ziganda, Guerrero eta orain aukera alperri galdu dute Zurigorriek. Josu Urrutiaren jokaldia, Eskurtza ez dago Jokoz kanpo oraingo honetan ere. Erdirak eta Valverde justu iritsi da, bigarren errematea eta azkenean baloia astiro Unzueren eskuetara. Valverde, Sevilla taldeko bi jokalarien artean saiatu da errematatzen. Baloia non gelditu den ere ez du jakinune batez. Eta azkenean baloia hanketara etorri zaio. Baina jakina, ordurako guztiz despistatuta zegoen Ernesto Valverde. Bestela, gol aukera paregabea zuena. Josu Urrutia. Baloia Zigandarentzata. Zigandak Julen Guerrero eman dio. Eskurtzari utzi nahi zion Julen Guerrero, baina hor Soler nagusitu da, Moia orain. Moiaren pasea, Iñigo Larraintzar gurutzatu da, Eskurtza da baloiaren bila, Montxuk ikutu du, kanpora joango da, hor Julen Guerrero iritsi da, ez da baloia irten. Julen Guerreroen pasea Zigandarentzat, Unzue biderdian gelditu da, Ziganda oso ondo, jaurti, eta baloia oso ondo harrapatu du Unzue. Hala ere hor Zigandak egin duena ezen batere erreza, baloia kontrolatu buruz eraman, eta gero jaurtik eta gurutzatu hori ondo harrapatu du Unzue. Hala ere lehen minutu hauetan Atletik ondo jokatzen ari da, eta arrisku eraman du, behin baino gehiagotan, Unzueren ate ingurura. Moiaren jaurtik jokaldi eta gola! Zukerren gola, Moiak egindako jokaldi dotore horretan. 10. minutuan, gauzak nola aldatu diren, segundo gutxitan. Valentziak ezin izan du, hor, esertxo eregin, Moiak oso ondo erdiratu du, eta Zukerrek bakarrik, baloia buruz, zareetan jarri du. Horti duzu jokaldia. Zukerrek berak nahi bezala errematatu ahal izan du. Behin eta berriz jokaldi hori ikusten ari zarete. Eta orain Zurigorriek erreakzionatu egin beharko dute. Iñigo Larraintzar, atzeko zake izango da. 11 minutu bete dira. Dagoeneko etxeko talde aurretik markagailuan, bat eta utz. Bi aukera izan ditu Sevilla taldeak, eta hauetatik bat gauzatu egin du. Atletik bi hiru aldiz iritsi da Unzueren ate ingurura, eta ez dira arrematatzerakoan ondo ibili Zurigorriak. Josu Urrutiak oso ondo gainditu du Zuker. Hor jarraitzen du Josu Urrutia, Julen Guerrero ez dago Jokoz kanpo, Julen Guerreroen pasea bestaldera, baina itxiegi atera zaio, eta baloia Unzuek harrapatu du. Montxu. Zelago Sportingetik bitxatutako mutila. Soler. Montxu, Marcosek atzerantz, Julen Guerrero nagusitu da hor. Josu Urrutia.
Ander Garitano. Garitanok Tauenkari eman dio. Larrazabal. Baloia kanpora bota du Rafa Pazek, alboko zakea Atletikentzat, zelai erdian. Une batez juk, Henkez ikusi duzu hor aulkian. Larraintzarrek Estibarizi eman dio. Eskurza. Eskurzari falta egin dio hor Solerrek. Eta azkar atera du Xavier Eskurza. Eskurza Julen Guerrero, horre zuen tokiri Julen Guerrero baloia kontrolatzeko, Martagon erasoan, Martagonen pasea Montxurentzat, Montxu lurrera joan da, Tauenka nagusitu da jokaldi horretan, eta Tauenkak Eskurzari eman dio. Baina asko presionatzen ari dira hor, zuriak, Sevillarrak. Hala ere, Atletikeko ondo atera dute baloia inguru hortatik, Ander Garitano, Garitanoren pasea Marcosen gorputzera lehen da bizi, gero bereanketan gelditu da berriro baloia, Larrazabal orain, baloiaren jabe, Ziganda eta Garitano, baloi horren bila doa Nafarra, Martagonek aurre hartu dio, oso ondo Martagon, txaloak berarentzat, Rafa Pazek, del Campori eman dio, del Camporen pase hori Estibarizek moztu du, Ander Garitano hori utzi dio zelai erdian, Josu Urrutia, Ernesto Valverde, Valverde gestak izar egin, Eskurzak eskatu dio baloia, baina Eskurzak edestu hortokirik, pase atzeran, Inigo Larraintzarrentzat, Larraintzarren pasea Estibarizen gana, Estibarizek oso ondo Valverderi eta Julen Guerrero jokoz kanpo gelditu da. Valverde ezait iruditu, baina Julen Guerrero behar bada bai. Amalau minutu bete dira Sánchez Pizjuanen, Sevillak bat, Zukerrek sartutako gola, Atletikek utz. Rafa Paz. Kornerra dirazi du hor, jokaldi horretan. Marrazainak, Marcosen baloia zeramana, Ander Garitano hortze bilen kendu nahirik, eta Marrazaina inor baino hobeto kokatuta zegoen, jokaldi horretan zer gertatu den jakiteko. Kornerra beraz, Sevillaren alde, Zucker jaurtitzeko berez, beti bezala efektu handiz, baina oraingo honetan, kanpora zuzenean. Julen Guerrero. Guerreroren pasea, Rafa Pazek moztu du. Baloia Diegoren hanketan dago. Solerren pasea Zuckerrentzat. Baloi horretara ez da bere taldekidetako inor iritsi. Ziganda eta Guerreroren asmoa ona zen, baina pasea behar bada bizkorregi eman du. Eta berriro Kontrerasorako aukera dute Andaluziar. Martagon, Soler, Tauenka berarekin burrukan, Josu Urrutia ere bai, eta azkenean falta dirazi du García de Lota. Zuckerrek atera du. Punta batetik bestera doa baloia. Rafa Paz. Rafa Pazek Ander Garitano gainditu du. Pasea. Jokoz kanpo eta gol horrek ez du balio. Jokoz kanpo zegoen moia. Eta Atletico Madridetik fitxatutako jokalari. Ez zegoen. Hori adirazi du Marrazainak, baina ez zegoen. Jokoz kanpo. Jokaldi horretan ikus daitekenez. Estibariz bere parean zegoen, lerro berean, beraz, ez dago jokoz kanpoko posiziorik. Hala ere, gola sartu baino askoz lehenago, jokaldia baliorik gabe utzia zuen epaileak Marrazaina bandera jasota zegoelako.
Tauenkaren pasea, inorentzatez, buruz Unzuek urrundu du, Tauenkak beste horrenbeste egin du gero. Martagonek atzerantz, Diego dago hor, Patxi Ferreira ere bai. Patxi Ferreiraren pasea luze aurrerantz, baina Moiak irriz egin du eta lurrera joan. Esan behar da, Luis Aragonés, betiko sistema erabiltzen ari dela. Atzekaldean 3 gizon, Diego libero moduan. Patxi Ferreira eta Martagon markatzaile, hegaletatik Rafa Paz eskuinetik, Soler eskerretik, zelai erdian Del Campo, Diego, Del Campo eta Marcos, Montxu lotura eginez, eta aurrekaldean Moia eta Zucker. Pasea Moiarentzat izan daiteke, Estibarizek ezin izan dio aurrerik hartu, behintzat parean jarri zaio. Erdiraketa, eta ezin izan du Montxuk bera nahi bezala errematatu. Marcos izan da hor errematatzera iritsi dena, baina ezin izan du. Moia arrizko handia sortzen ari da hegal hontatik. Lehenengo gola berak eman dio Zukerri, eta oraingo honetan ere pase doktorea sartu dio Marcos. Eskurtza, ez da heldu Xavier Eskurtza, eta alboko sakea Solerrek egin du, baloia atezainari emanez. Pasea Montxurentzata, Oskar Tauenka garbi eta bikain kendu dio baloia. Guerrero, Tauenka, Josu Urrutia, Iñigo Larraintzar, berriro Urrutia, Larrazabal orain. Larrazabalen pasea, luzeegia, Ander Garitano ez da heldu. Hogei minutu bete dira. Hemen Sevillan, etxeko taldea Zukerren gol bati esker, aurretik markagailua. Baloia berriro kanpora bota dute zurigorriek. Larrazabalek buruz, Zigandak ezin izan du kontrolatu. Estibarizek ikutu du Julen Guerrero. Del Campo berarekin, alere Julen Guerrero gezurtari eman alizan dio. Estibarizek eskurtzari, alere hor Moia izan da baloia kanpora bota duena, eta Estibarizek egin beharko du alboko zakea. Valverde, Martagonek falta egin dio Ernesto Valverderi. Estibariz, Tauenkari Zukerrek falta egin dio, Lauz García de Loza beraren ganadoa, eta oraingoz badirudi txartelik ez diola aterako Kroaziaren. Sarrera gogor zamarra izan da, baina ez dugu uste hor intentzio txarrik izan denik. Baloia lehenago ikutu du Tauenkak, eta horixe da, hor gertatu dena. Ziganda ari da burrukan, orkatilan arazoa ditu aurrelari nafarrak, baina Jainkezek ez du aurrelari dagokienez non aukeratu askorik ere, eta horregaitik hasierako 11-akoan dago Ziganda. Josu Urrutia. Tauenkak utz egin du pase ematerakoan, orain Zucker. Zucker jokaldia egin du eta falta. Josu Urrutiak zangotrabatu egin du Zucker, eta horixe da epaileak adierazi duena. Dago Tabor Zucker, gaurkoa kontatuta, aurtengo ligan 11 gol sartu ditu. Badirudi Zucker berak jaurtiko duela falta hau ere.
Jokalari oso arriskutua da honelako jokaldietan. Larrazabalek urrundu du buruz. Rafa Pazek ikutu. Ziganda, oraindik arriskua are hartzean. Larrazabal eta bultzakada eman diote hor. Larrazabali beraz falta Atletiken alde. Josu Urrutia. Tabuenka. Hasierako minutuak bizi-biziak izan dira partidu honetan, baina orain jokoa pixka bat moteldu egin dela esan dut. Larrazabalen pasea, inorentzatez. Julen Guerrero ez da iritsi, Montxu bai, Estibarizek aurre hartu dio Moiari eta gainera Moiak falta egin dio gero Estibariz. Dena den, jokoa jarraitzeko agindu eman du epaileak. Marcos, Rafa Paz, Larrazabal, baloiari kanpora joaten utzi dio Larrazabalek. Josu Urrutiarekin jokatu du. Tabuenkaren pasea Estibarizentzata. Valverderen asmo ona, pasea txarra, Julen Guerrero hortxeari da burrukan. Moiarena pasea txarra, Zucker ez da kontrolatzeko gauza izan, eta alboko sakea Eduardo Estibarizek egin beharko. Dena den, jokoz kanpoko posizioa dirazidu hor nunbait, baloia lurretik atera behar duela esan baitio Raúl García de Lozak, Atletikeko jokalaria. Ander Garitano, nahastu eginda hor Ander Garitano. Nire ustez ez da faltarik izan, baina hori da duena. Ziganda, ez du errematatu nahi bezala Zigandak. Zurigorriek bizkorra atera dute falta hau. Sevillaren atzekaldeko jokalariak ustekabean harrapatu nahi dik. Baina Zigandari bere markatzaileak ez dio errematatzeko tokirik utzi. Iñigo Larraintza. Baloia Eskurtzaren zata. Josu Urrutia. Tabuenkaren zata pasea. Tabuenkak hor estualdia pasatu du eta azkenean baloia nola ala aurrerantz bota behar izan du. Pasea gaizki atera zaio. Del campo. Baloia Solerrentzat. Soler ez da bere taldekidekin ondo moldatu. Estibariz, Eskurtzak azkenean baloia bereganatu du. Valverde zelai erdian. Montxuk moztu du pasea. Jokoa nahazia da azken minutuotan. Del Marcos. Rafa Pazek Zuko Ziganda oso ondo gainditu du, baina gero pasea ustela atera zaio. Ander Garitano, Valverde eta Ziganda. Kontrarazorako aukera izan dezake Atletikek, alare Valverde Ziganda denpora askotxe alperrik galtzen ari da. Pasea txarra, Diego moztu du buruz, Zigandak berak ikutu du berriro. Larrazabalek Josu Urrutiari, Tabuenkak Estibarizentzat. Estibarizek ez dakiz erregin, jarraitzea erabaki du. Ortedoa bere erdiraketa, Valverde ez da iritsi. Marcos bai, orain Soler. Eskurtza berarekin, Eskurtza baloia kendi egin dio Solerri. Estibariz. Eskurtza eta Tabuenka. Baloia Moiarentzat, Moia eta Zucker. Kontrazonek arriskua sortu dezake. Iñigo Larraintzar, oso dotore. Larraintzarrek jokoa pizkaba lasaitu egin du. Tabuenkari utzi dio. Honek Larrazabali. Eta eskerraldetik Ander Garitanok darama baloia aurrera. Pasea Julen Guerreroentzat. Valverde, ez dago jokoz kanpo. Julen Guerreroren aukera. Julen Guerrero ezin jaurtik, gola! Julen Guerrero, bazirudien ez duela jaurtiko eta azkenean gola sartu du. Haze jokaldia egin duen Julen Guerrero eta jaurtitzeko tokirik gutxi ez duen unean, begira nondik kolokatu duen baloia. Zutuñaren ondotik. Hortxe dago Julen Guerreroren gola, 27. minutuan. Patxi Ferreira bere atzetik joan da, 21 metrotan,
baina hortxe aurkitu du zirrikitua Julen Guerrero baloia kokatzeko. Ferreira gain-gainean izan duen arren, atezaina eta Zutoinaren bitartean jarri du baloia. Oso ondo, ezin hobeto kokatuta. Banako berdinketa beraz, Sevilla eta Atletiken arteko partidu honetan, orain Valverdek ikutu du baloia, hortxe da Del Campo, orain Zukerren erdiraketa, Josu Urrutiak bereganatu du baloia, Josu Urrutiak atzeran, Inigo Larraintzari utzi dio, Larrazabal orain, Julen Guerrero berriro, Ander Garitano hori eman dio, Ander Garitano kestuineko hankaz, pase ustela, Moya, Tabuenka, Valverde, eskurtza baloi eske, Valverde gala erdirantz bat erabaki du, eta garai baten bere taldeki izan dako Mikel Solerrek kendu du. Marcosek Rafa Pazi utzi dio. Rafa Pazen pase arearantz, Inigo Larraintzarrek bitan pentsatu gabe indartu urrundu du baloia. Del Campo ez da Rafa Pazekin ondo moldatu, alboko sakea Atletikentzat. Estibari, Josu Urrutiak Montxu atzean utzi du. Ander Garitanok Dottore eman dio baloia Zigandaren pasea, Julen Guerrero eta Julen Guerreroren bigarrena. Julen Guerreroren bigarren gola. Oso Dottorea jokaldia, bikain lehenengo Ander Garitanok Zigandari. Gero Zigandak oso ondo Julen Guerrerori, eta Portugaletekoak badakizue aparteko zerbait duela ate inguruan. Hortxe dago, Zigandaren pasea benetan bikaina, neurtua, eta Julen Guerrero Unzue atezainari aurre hartuz, buruz baloia sareetan jarri. Mutil honek aparteko zerbait du ate ingurura hurbiltzen den bakoitzean. Bat eta bi, Atletikek partiduari buelta eman dio 3 minututan, 27garrenean. Sartu du Guerrero lehenengoa, bigarrena, 30garrenean jokalari berberak. Eta gaur hemen golegile, liga honetan, ditugun golegilerik onenetarikoak. Alde batetik Zucker, beste alde batetik Guerrero. Gaurko hauek kontatuta, Julen Guerrero, guzti dukerrez banago, 9 sartu ditu, eta 11 Zucker. Eskurtza ez da baloi hori bereganatzeko gauza izan. Del Campori Valverdeko baloiak kendu egin dio, baina epailearen iritziz falta egin ondoren. Baloia Patxi Ferreira dauka, Diego, Martagonen pasea Moiaren zata, Estibarizek moztu du pase hori, Inigo Larraintzar etorri atzekaldetik, Inigo Larraintzarrek ez du behar bezala urrundu baloi hori, orain bai, Julen Guerrero pasatzen utzi, Valverde ez da heldu, Diego bereganatu du, Del Campori Josu Urrutiak kendu dio baloia, Ander Garitanoren pasea, Valverde iritsi daiteke, Solerrek abantaila du, Mikel Soler baloiaren jabe, Unzuerekin jokatzea erabaki du, atezain nafarrak zelaier diran, Eduardo Estibariz ez da iritsi, Oskar Tabuenka bai, gero Eduardo Estibariz, Inigo Larraintzarrek Sevilla taldeko aurrelaria jokozkan utzi nahi zituen, ez zaio jokaldia ondo atera, eskurtza, pase Dottorea,
Urrutiak emandakoa, baina Unzue Ezkurtza baino bizkorrago iritsi da eta baloia kanpora bota duena Sevilla taldeko atezaina izan da. Hortxe dago, Juan Carlos Unzuen, 26 urte ditu, Osasunan eman zituen lehenengo pausuak, gero Barcelonan eta azken denboraldietan Sevillan ari da. Orain Valverdek falta egin dio Martagon. Diego. Rafa Paz. Josu Urrutiak ezin izan dio Marcos Ibaloia kendu. Montxu lurrera falta. Oterozue falta hori. Oraindik ez dute baloia jokoan jarri. Sevillarrek. Marcosek atera du. Kuko Zigantak baloia kornerrera. Bestela hortxe zegoen Diego errematatzeko prest. Baina aurrelari nafarra oraingo honetan atzerari lanetan ere dotore aritu da. Kornerra beti edo gehienetan bezala Zukerrek jaurtiko du. Hortxe doa. Errematea. Estibalizek atera du baloia buruz. Inigo Larraintzarrek kontrolatu du orain. Josu Urrutiari mandako pasea ez da oso ona izan, ala ere zurigorrien hanketan dago baloia. Pasea Valverderentzat, bestaldean Julen Guerrero, Garitano ere bai. Valverde lurrera joan da, ez da faltarik izan García de Lozaren iritziz. Kontrerazoan etxekoak. Del Campo egaleran. Eta Sevilla taldeko jokalari bat lurrean dagoenez, bere taldekideek baloia kanpora botatzea erabaki dute. Hortxe duzue. Diego lurrean, talde honek duen jokalaririk veteranoena da, 33 urte ditu, eta lehenago denporaldi mordo bat Betizen eman zitu. Hemen Betizetik Sevillara pasatzea edo Sevillatik Betizera, futbolzaleen artean, ia delitua da, baina jokalari honek egin zuen orain denporaldi batzuk dira. Lehengo korner jaurtiketan hartu du min Diego, baina zutitu da eta berari dagokion lekurantz doa orain. Atzekaldera. Zurigorriek orain kiroltasunez baloia bueltatu egin diete Sevillarrei. Baloia Patxi Ferreira kontrolatu du. Diego. Ferreira enpasea Zukerrengana. Aitor Larrazabal nagusitu da hor. Ander Garitano, ez da ondo ibili deriotarra. Marcos. Larrazabal, Guerrero Josu Urrutiari eman dio, Josu Urrutiak Estibarizi. Tauenkaren pase inorentzatez. Diego dagor bakarrik. Bera baita liberoa eta horrelako baloietara joateko ardura berea da. Rafa Paz. Partido hasierako minutuetan baina askoz motelagoa da orain. Larrazabal pizka bat nahastu egin da baloi horretan, inolako arriskurik ez zuen arren. Oiuak entzun ditu eta badirudi inguruan jokalari bat zuela pentsatu duela. Julen Guerrero. Rafa Paz lurrean dago eta alboko sakea Atletikekoentzat izango da. 37 minutu beteko dira berehala. 1-2 Atletik nagusi Sánchez Pizjuan. Ander Garitano. Baloia Inigo Larraintzarrentzat. Oso ondo Inigo Larraintzar. Josu Urrutia, Tauenkak Estibarizi. Eskurtza bin bitartean aurrerantzoa. Zigandak berriro Estibarizi eman dio. Honez Zigandari bueltatu. Pasea Eskurtzarentzata. Eskurtzak erdiran. Julen Guerrero, Valverde utzi. Valverderen jaurtiketa. Eta baloia kornerrera joango da, bai.
Ez, harrapatu egin du, baina kornerra. Kornerra, harrapatu egin du Unzuek. Valverderen errematea, baina kornerra dela adierazi du epailea. 37. minutuan Eskurtzaren erdiak eta ondo jaurti du Valverdek, baina erdira joan da jaurtiketa hori eta Unzuek esku batez kornerrera bota du baloia. Ander Garitanok izango du kornerra jaurtitzeko ardura. Hortxe da itxizamarra eta Unzueren eskuetara zuzenean. Oso bizkor jarri du berriro baloia jokoan Sevillakoen atezainak. Josu Urrutia Zukerrekin burrukan. Marcosek ezin du Larraintzar gainditu, hala ere erdiratu egin du Marcosek. Ez da Valentzia iritsi. Erdiak eta oso luzea eta efektu handiz egindako izan baita. Soler, Ziganda berarekin burrukan. Begira ondagoen Ziganda eta ze lanetan ari da. Moia oso jokalari trebea da. Ezin zaio metro bakar bat ere utzi. Eta azkenean Inigo Larraintzarrek atera du baloia inguru hortatu. Diego Ferreirari eman dio. Datorren asteazkenean Euskadiko selekzioarekin izango den jokalaria, Patxi Ferreira. Erdirak eta baloia atezainarentzat inolako eragozpenik gabe. Ander Garitano ez du errez hortik irtetzeko modurik, ez da faltarik. Raúl García de Lozaren iritziz, baloia Sevillarren hanketan dago, pasea arearan, eta Juanjo Valencia jaun eta jabe. Julen Guerrero. Ez du inguruan inor laguntzeko, horregatik itxaron beharra izan du Julen Guerrero. Eskurtza lurrera, falta. Martagonek egindako falta. Atzetik etorri eta ukalondo erabiliz lurrera bota du Martagonek Eskurtza. Orain zurigorriak bat ere presarik gabe ari dira jokatzen, markagailua euren alde dago. Ander Garitano Juanjo Valentziarekin jokatu du. Honek ostikoz aurreran. Patxi Ferreira kuruz. Josu Urrutia kontrolatu du. Baina ez berak nahi bezala. Eskurtza etorri da atzetik. Eskurtzak Julen Guerrerori eman dio. Julen Guerrero bikutu. Gero hankaz ere bai. Del Campo eta Soler. Moia orain. Josu Urrutia bere atzetik. Gabor Zucker. Solerren pasea Zuckerren zata. Honek erdiratu egin dezake. Baina baloia kanpora bota duena Estibarik da. Alboko sakea. Gure ustez alboko sakea, naiz eta epaia kornerra adierazi. Marrazainak ez du ezer esan. Baina gure ustez garbi alboko sakea izan da eta ez kornerra. Raúl García de Lozak Marrazainari begiratu dio. Julen Guerrero eta Inigo Larraintzarren artean ondo atera dute baloi hori. Valverde, Julen Guerrero lurrera, falta, eta behar da txartela erakusteko moduko zarrere bazen hori. Baina oraingoz García de Lozak ez du inori txartelik atean. Hortxe dago, atzekaldetik Del Campo Julen Guerrero egin dion zarra. 41. minutura iritsi gara, 1-2 Atletik nagusi Sánchez Pizjuanen. Aurreneko gola Zuckerrek sartu du buruz, Moiaren pase doktorea aprobetxatuz, eta gero Guerrerok lortu ditu Atletiken biak. Guerrero da hain zuzen orain lurrean dagoen jokalaria, badirudi orkatilan hartu duela min, baina ez du eragozpenik jokoan jarraitzen. Hau ere, inolako lesiorik edo arazorik espadago tarteko, datorren asteazkeneko partidu horretan izango da anoetan.
Ziganda eta Josu Urrutiak elkarrekin jokatu nahi izan dute. Ezinezkoa gertatu zaia, hala ere baloia Eskurtzaren gana iritsi da. Julen Guerrero oso ondo. Pase doktorea bestaldean dagoen Ander Garitanorentzat. Garitano gerdiratu egin dezake, begiratu baloia erdirantz eta kornerrera bota du Rafa Paz. Julen Guerrero doa. Korner inguru horretara. Baloia jokoan jartzeko asmoz. Errematatzeko Atletikeko 4 jokalari 5 orain area barruan. Baina oso itxia atera du eta Untzuek harrapatu. Eskurtzak ikutu. Larraintzarrentzat izango da baloia. Iñigo Larraintzarrek. Julen Guerrero oso ondo. Ander Garitanori. Deriotarra ez da inondo ibili. Baina Sevillarrak ere ez. Hortze dago Josu Urrutia. Estibariz baloiezke. Gasteiztarrarentzat baloia. Estibariz eta Soler burrukan. Eskurtza orain. Estibariz aurrera joan denez, Xabier Eskurtza gelditu da atzean. Hortze dago bien arteko jokaldia. Orain baloia bueltatzerakoan utz egin du Gasteiztarrak, baina Sevillarrak ere estabiltza asko sobeto eta azkenean Josu Urrutia kanpora bota du, baina Moiaren hankan ikutu omen du baloi hor. Marrazainak hori adierazi baitu. Julen Guerrero Estibariz. Berriro. Guerrerori baloia kendu egin diote, Oskar Tabuenka da hor nagusi. Valentziak Larrazabali laga dio. Eta hortze dago Ander Garitano. 45. minutua betetzear. Beraren García de Lozak behar dela pare bat minutuz luzatu dezake lehen zati hau. Denpora hori min hartuta zeuden jokalariekin alferri galdu baita. Ander Garitano Zuzukuzkoan ikutu egin du Deriotarrak. Rafa Pazen gana joan da baloia. Del campo. Hortxe da Marcosek Rafa Pazi eman dio. Moia orain tokiz aldatuta, baina Larrazabalek kendu dio baloia. Diego. Hortxe da Martagonek Zukerrekin jokatu du. Zuker lurrera. Orain Soler izan da atzerantz bota duena. Diego Zurigorriek oso ondo presionatu dute jokaldi honetan eta Sevillakoek ez dute aurrerantz joateko tokirik aurkitu. Patxi Ferreiraren pasea Montxurentzat. Ander Garitano berarekin burrukan, alboko sakea izango da etxeko taldearen alde. 46. minutu ere bete da. Tabuenka Zukerrekin. Oraingoz Kroaziarrak dauka baloia. Berriro alboko sakea. Kornerreko banderatxoaren ondotik atera beharko dute alboko sake hori Sevilla. Rafa Paz izango da normalean. Oso indartsu ateratzen ditu honelako alboko sakeak Rafa Paz. Orduzu horren adibide bat. Atzerantz ikutu du Montxuk, baina inolako esprosuni pasatu gabe harrapatu du baloia Juanjo Valentzia. Eta Iñigo Larraintzarri eman du. Guerrero. Bukatu da lehenengo zatia. 46 minutu eta 42 segundutako iraupena izan du lehen zati honek. 1-2 Atletik nagusi. Bigarren zatia, berehala hasiko zaigu, Atletikekoek jarri dute baloia jokoan. Ander Garitano lurrera, Montxuren falta. Larrazabalek eskubialdera Estibarizentzat. Honek
Eskurtzari, berriro Estibari. Estibari ze Josu Urrutiari eman dio baloia. Dotore kontrolatu du Josu Urrutiak, pasea Eskurtzari eman nahi zion, baina kanpora joan da baloia. Moia. Estibari gainditu du Moia. Gasteiztarra jarraitu egiten dio. Parean jarri zaio. Eta azkenean baloia kornerrera bota du Eduardo Estibarizek, min hartuta gelditu da Moia. Dena den hor ez da faltarik izan. Ikur dezagun berriro jokaldia, garbi kendu dio baloia, baina gero, begira, golpea saietzetan hartu du Barandilla horrekin. Dena den, Estibarizek garbi inolako faltarik egin gabe kendu dio baloia. Gero, zeraman abiadaren ondorioz, hor dagoen ezi horren kontra, Burnisto ezi horren kontra jodu Moiak eta saietzetako galanta hartu du hori bai. Moia zutitu da, badoa errematatzeko lekura eta Zukerrek atera du. Buruz urrundu duena Tabuenka izan da, Soler zelaierdi inguruan, Larrazabalek baloi aurrean bota du, Julen Guerrero oso ondo kontrolatu du Portugaletekoak, eta orain Eskurtzaren falta eta txartela izan daiteke, bai, lehenengo txartela partidu honetan Eskurtzarentzat. Motel Samar ibili da jokaldi horretan Eskurtza, eta gero Martagoni heltzea erabaki. Berriro bizi-bizian, Rafa Paz, luze jokatuz, Tabuenka gerdi utz egin du, baina baloia Valentziaren eskuetaraino joan da, eta azkenean ez da jokaldi horretan ezer gertatu. Indartu eskerreko hankaz, Patxi Ferreirak ikutu du buruz. Martagonek Patxi Ferreirari. Etxe dago Bilbotarra. Estibarizek ikutu. Baloia ere Zuker dagoen lekura iritsi da. Moia eta Zuker. Biak elkarrekin oso ondo moldatzen dira. Hortxe dago Zuker. Estibariz. Eta baloia kanpora jaurti du Zuker iruditu zait azkenengo errematea egin duena. 3. minutuan aukera izan dute jokaldi nahasi horretan Sevillakoek. Hortxe dago lehenengo errematea, Larrazabalen hanketan gelditu da baloia, berriro Zukerri iritsi zaio, baina hau ia lurrean dagoela errematatu du eta baloia kanpo. Estibarizen pase txarra, Soler, Tabuenkak ere utz egin du, Zukerren pasea Rafa Pazentzat, eskuinaldetik egin nahi dute orain jokaldia, Patxi Ferreira ez du kontrolatu, Larrazabal, sarrera gogorra Patxi Ferreirak egin diona, eta horrek ere txartela merezi du. Estio atera, baina txartela ateratzeko modukoa da. Ikur dezagon orain, dei egin dio eta behar bada aterako dio. Ez. Esplikazioak ematen ari zaio Patxi Ferreirari Raúl García de Loza, baina txartelik ez. Eta Larrazabal lurrean min hartuta. Larrazabal errenka, baina bado aurrerantz. Inigo Larraintzarrek atera du falta hori. Buruz ikutu duena Patxi Ferreira. Orain Marcos, Del Campo, Soler. Solerren pasea Moiarentzat. Hor Estibariz. Eskurtza, Valverde. Valverderen pasea Guerrerorentzata.
Eskurtzaren pasea Valverderentzat, berriro Eskurtza, Julen Guerrero, oso ondo mugitzen ari dira orain zurigorriak, Ander Garitano, pase dotorea, ez dago jokoz kanpo, Zigandak sartzeko aukera du, atzerantz pasea, Josu Urrutiaren utz nabarmena, hor kontrolatu egin behar zuen Josu Urrutiak, baina itzutu egin da Lekeitiarra, Montxu, Moia, Josu Urrutia ingurutan duelarik, eta azkenean Estibariz baloia kanpora botatu. Marcos. Rafa Paz y Ander Garitano, baloia kendu egin dio. Garitano berriro. Marcos lurrean gelditu da. Hortze da Ziganda eskerraldetik, Patxi Ferreira bere aurrean. Ziganda gatzerantz, Ander Garitanori eman dio, honek Julen Guerrerori, bestaldean Eskurtza dago. Eskurtzak erdiratu egin dezake, hortze da erdiraketa. Zigandak buruz, eta beste horrenbeste egin du Marcosek ere, baloia inguruetatik urrundu. Zukerren pasea Moiarentzat. Aurrekaldean beti ere arriskua sortzen dute gizon hauek, naiz eta orain zelai erdian izan. Marcos, Rafa Paz. Hortze da Zuker. Larrazabal gainditu du. Eta Estibarizek atera du baloia buruz. Gero Larrazabalek ikutu, orain Garitano eta Josu Urrutia ez dut alarri, alare Lekeitiarra baloia aurrean darama. Dotore. Hor jarraitzen du Josu Urrutiak, eta azkenean falta egin dio, eta txartela Sevilla taldeko Montxu jokalariari. 7. minutuan txartela Montxu bentzat. Lehen zati osoan, behin ere ez du txartelik erakutsi. Epaile Galiziarrak eta bigarren zatiko 7 minutu hauetan bi atera ditu. Aldaketa Atletik Sevilla taldean. 12 zenbakiaz Cortijo zelaiatuko da Rafa Pazen ordez. Hemengo futbolzaleak Luis Aragonesi txistuak eskaini dizkiote aldaketa honek. Taldea galtzen joan eskero, harri-harria baita, Rafa Paz kendu eta beste atzelari bat, Cortijo ateratzea. Baina behar bada, arazo fizikoren bat ere izan dezake Rafa Paz. Eskurtzak utz egin du, baina Sevillarrak ez dira batera ondo ibili kontrarazo antolatzerakoan. Oraingo honetan Ander Garitano ere gaizki ibili den bezalaxe. Cortijo oraingoz behintzat Rafa Pazen toki berbera beteko du, eskuin egalau. Patxi Ferreira, Diego, hortxe da Martagon, Marcos, base Ustela, Eskurtzak Soler oso ondo gainditu du, Julen Guerreroren asmoa ona zen, pasea txarra, Marcos, Josu Urrutiak moztu du del Camporen barnekaldia, Patxi Ferreira kontrolatu du baloia Diegoren zata, Diego Martagoni, Hortida del Campo, Marcos, Moya, Cortijo y Estudio, Hortida Cádiz pitxatutako gizona, eta azkenean Josu Urrutiaren falta. 10 minutu bete dira bigarren zati honetan, oraindik 1-2 Atletik nagusi. Sánchez Pizjuanen. Falta hori atera dute, eta jokoz kanpo gelditu dira Patxi Ferreira eta Zucker. Patxi Ferreira atzekaldera.
berari dagokion ingurura. Julen Guerrero gutxe egin du oraingo honetan pase ematerakoan. Estibariz iritsi da, hanka indartuz hartu du gasteiztarrak eta baloia Unzueren garaino joan. Diego. Marcos orain. Moiari Larrazabale kendu dio baloia. Ziganda ez da heldu. Patxi Ferreiraren kontrola ere txarra. Eta alboko sakea egiteko presarik ez dute Atletikeko. García de Lozak. Azarre egin dio Ander Garitan hori. Alboko sakea ateratzerakoan. Denpora asko alperri galdu duela. Estibariz. Estibarizen pasea. Eta jokoz kanpo Atletikeko bi jokalari gutxienez. Eta ez dakit ba, 3 ere zeuden. Julen Guerrero, Ziganda eta Valverde. Hor, Sevilla taldeko atzelari guztiek aurrerantz egin baitute. Atletikeko jokalariak jokoz kanpo utziz. Cortijo, horren minutu gutxi dela. Zelegatu den gizon. Zigandaren falta. Marcos Efarri baloia jokoan. Zukerrek ikutu du buruz, baloia kanpora ateko zako. Orain arte, bigarren zati honetan izandako jokatutako 12 minutu hauetan, Atletikekoek ez dute eskualdirik pasatu. Buruz Martagonek Patxi Ferreirari eman dio. Ferreiraren pasea del kanporentzat. Martagon erasoa, Martagonen jaurtiketa, baloia kanpora. Guztiz desbideratua, baina kornerra izango da. Itxura baten, Atletikeko jokalarien baten hankan jo baitu baloio. Kornerra Tabor Zucker Kroaziarra jaurtiko. Hortzedoa, oso itxia. Naste handia area barruan. Eta azkenean, Oskar Tabuenka izan da arrisku urrundu duen. Martagonen pasea Zuckerrentzat, ez dago jokoz kanpo. Baloia eskua zikutu du, baina epaile ez dago hartu. Zuckerren jaurtiketa gurutzatua kanpora. Oso gurutzatua jaurtiketa hori, inork ezin izan du. Bere hanka luzatu. Eta baloia zuzenean kanpora. Hortzi duzu ez Zuckerren jokaldia, erdirantz sartu da, baina gero gehiagik gurutzatu du bere jaurtiketa. Josu Urrutiak buruz ez du baloia ondo ikutu. Del campo. Martagonen pasea Moiaren zata. Estibariz falta egin dio Moiari. Eta lehenengo abisua García de Lozaren aldetik Estibarizentzat. Patxi Ferreira. Ferreirak ez dakiz arregin, baloia atzerant, Ernesto Valverde bere ganatu du, hararen Marcos nagusitu da jokaldi horretan, del campo orain Moiari, zelai guztitik ari da mugitzen Moia, Patxi Ferreira, pasea Montzurentzat, Tabuenkak aurre hartu dio, eta baloia kanpora alboko sakea. Alboko sakea Cortijok egingo du, lehenago Rafa Pazek egin du moduan indartu, ia korner bat baliz bezala, Tabuenkak moztu du buruz, Moia are ertzean, baloia Marcos entzata, Patxi Ferreira, Josu Urrutia etorri zaio, Larrazabalek ere ganatu du baloia oso ondo, Josu Urrutiaren jokaldia, falta egin dio del campo. Oso ondo ari da Josu Urrutia, zelai erdiko joko horretan. Baloiari eutziz, paseak ematerakoan
seguru eta begiratuta jokatu. Tauenkak indartu aurrera, Estibarizek korrikaldi egin duen arren, baloi hori ez du inondik inora harrapatzeko modu. Alboko sakea, azkar egin dute Luis Aragonesen mutilek, Unzue orain baloiaren jabe, bere taldekide aurrerantz joan dituzela esanez. Ander Garitano ez da heldu, Inigo Larraintzarentzat baloia. Eta orain, Valentziaren eskuetara da. Bigarren zati hau, lehenengo baino, askoz motelagoa, eta joko mailari dagokionez, askoz eskasagoa. Orain arteko laukera bakar bat ere ez dugu ikusi, jokatutako 16 minutu hauetan. Ziganda. Baloia atzeran, Josu Urrutiaren. Josu Urrutia oso dotore. Baloia Valverderentzat. Valverdek Julen Guerrerori jokoz kanpoko posizioa dirazi du hor. Epaileak justu-justuan izan bada ere. Larrazabal, baloia kanpora. Eta orain horretan ere, justu-justuan, behar bada jokoz kanpo egongo zen, horrelako jokaldiak erabakitze ez da bat ere erreza. Alboko sakea Sevillarrek egin beharko dute. Luis Aragonesek ordezko jokalariak beroketak egiten jarri ditu. Jupp Heynckesek ere bai. Dagoeneko Sevillan aldaketa bat izan dugu. Bilboko taldean bateriz. Cortijo alboko sakea egiteko prest. Oraingoan hala ere motean jokatuko du bai. Tauenkak ikutu du, orain Larrazabalek buruz baloia kanpora. Berriro alboko sakea, ia lehenko leku beretu. Montxu Cortijorekin jokatu du, eta baloia kanpora joan zaio Cortijori, Atletikeko jokalari batek jaurti ondoren. Ateko sakea Juanjo Valentziak egingo du. 18 minutu beteko dira hemendik lasterrera. Sevillak bat, Zukerrek sartutako gola, Atletikek biak Guerreroren. Josu Urrutiak buruz ikutu, Valverdek beste horrenbeste egin du. Garitanori, Cortijo kendu dio baloia. Cortijo den pasea, Oskar Tauenka nagusitu da hor. Oskar Tauenkak ez dakiz erregin, pasea atzerantz. Inigo Larraintzar, Eduardo Estibariz, Tauenka berriro. Eskurtza, kontrarasokako aukera dute zurigorriek, Eskurtzaren pasea txarra. Bazuen aukera barrurago sartzeko eta beste zerbait egiteko ere. Ez da ondo egin Xabier Eskurtza. Orain Soler. Del Campo. Gaur Simeoneren baja betetzen ari den jokalaria. Ander Garitano Zigandari. Berriro Ander Garitano, baloiakon kura joan daiteke, ez. Azkenean Patxi Ferreirak oso ondo jokatu du hor, eta alboko sakea Sevillaren aldeko izango. Bigarren aldaketa egin du orain Luis Aragonese. Montxuren ordez Carvajal zelaiatu. 19. minutuan. Carvajal Montxuren ordez, beraz aurrelari bat kendu du, zelaierdiarekin lotura egiten duen aurrelari bat, eta antzerako lana egiteko gaiden beste jokalari bat zelairatu. Carvajal gaztea, 25 urte ditu, denboraldi batzuk badaramata lehen taldean, baina asko jokatzeko aukerarik ez du izan orain arte Carvajal. Zukerre jaurti du falta. Baloia area barruan da, jaurtik eta Zukerrena, eta baloia zuzenean Valentziaren eskuetan. Zukerrek oso indartu atera du, Martagonek baloiari pasatzen utzi dio, eta Unzuek Diegori lagaldu. Baloia Del Campok darama, pase ustela, Josu Urrutia orain, Josu Urrutiak Zigandari,
Ernesto Valverde, honek atzerantz. Eduardo Estíbariz da hor. Julen Guerrero. Lehen zatian protagonista, bigarren honetan gauzandirik ez du egin orain arte. Berriro Julen Guerrero, ondo horpoz. Ormanena egin du Eskurtzarekin, Eskurtzak buruz ondo eraman du aurrerantz baloia. Hor ez da faltarik izan, bai, azkenean bai. Guri falta iruditu zaigu, Marrazainak ez du banderari jaso, baina epailea txistua jo. Eskurtzak berak jarriko du baloia mugimendu. Hortxe doa, Tabuenkak errematatu kanpora. Dena den, falta egin du hor Tabuenkak errematatzerakoan. Sevilla taldeko jokalari baten bizkarrean jarri da errematatzeko. Hortxe duzu, bai. Diegoren gainean apoiatu da. Eta horixe da, García de Lozak ikusi duen. Cortijoren txata baloia. Cortijoren pasea, Moiari iritsi zaio. Berriro Cortijo, orain Carvajal, Moiari iztuetu tokirik utzi nahi, ala ere Moia gerdiratu, kornerra. Josu Urrutia eta Aitor Larrazabal ari ziren Moiaren barnekaldia oztopatu nahirik, baina ala ere Atletico Madridetik ekarritako jokalariak kornerra lortu. Zukerre jaurti du kornerra, Juanjo Valenciak oso ondo baloia eskuratu. Eta azkar atera, Julen Guerrero. Julen Guerrero ondo gainditu ditu bi jokalari, eta azkenean Cortijok falta egin du. Hortzeko Julen Guerrero. Atletiken bi golak sartu dituen gizona. Tabuenkak Estíbarizi. Estíbarizek pase amaterakon Kalegin. Martagón. Hortzera Carvajal. Carvajalen pasea Zukerrentzat, berriro Carvajal. Aitor Larrazabal nagusitu da hor, Moiari aurre hartuz. Hortxe da Loiuko mutila. Patxi Ferreira garbi kendu dio baloia. Ander Garitano orain baloia kanpora boteaz. 23 minutu bete dira bigarren zatian, bat eta bi oraindik Atletik nagusi Sánchez Pizjuanen. Gaur hemen garaipena lortzea oso garrantzitsua izango litzateke Atletikentzat. Baloia Inigo Larraintzarrek ikutu du eta Diegok bere atezainari eman dio. Juan Carlos Untzuek bigarren zatian ez du bat ere lanik izan. Valentziak zertxo bait gehiago, baina asko ez. Carvajalen jokaldia. Baloia Mikel Solerren zata. Solerren pasea Zukerren gana. Zukerrek jokaldia egin nahi du, ez du tokirik. Eta azkenean Moiak ezin izan du baloia bere ganatu. Tabuenkak baloia galdu egin du Zelaierdi inguruan. Soler, Sevillarra jotake, zurigorriak bigarren zati honetan Zelaierditik gutxitan pasatu dira, eta hau beti ere arriskutua izaten. Ander Garitano burrukan, oso ondo hartu dio aurrea Cortijori, bikain deriotarra, orain pase dotorea Julen Guerrerorentzat. Hortxe da Julen Guerrero, ez du inor laguntzeko, bera jarraitu nahi du. Ez dago Diegoren faltarik García de Lozaren iritziz. Del campo Moiari eman dio, Soler orain. Soler eta Moiaren jokaldia, erdiran dator, hortzera Marcos, Cortijoren pasea, Carvajal areatik hurbil, Ander Garitanok moztu du pasea, eta kontraerazoan Larrazabalek itxoin beharra dauka, ondo egin du. Orain Julen Guerrerorentzat, Valverde, Julen Guerrero lurrera joan da, Valverde jarraitu egin dezake, eta orain falta egin diona Martagón.
Bultzakada oso garbia izan da. Eta hor ez du García de Lozak inolako zalantzarik izan. Ander Garitano izango du baloia mugitzeko ardura. Hortxe doa, Valverde ez da iritsi, Patxi Ferreira bai, Julen Guerrero gero. Eta Estibarizek baloia atzerantz, Unzueren eskuta. Unzuek atera du. Txedago Zucker, Tauenka berarekin burruka. Tauenkak falta egin dio kroaziarrari. Del campo Marcosi, Marcos eta Cortijo. Cortijoren pasea Moiaren zat, berriro Cortijo. Hortzera Marcos. Estu Tokirik. Julen Guerrero. Eskurtza. Tauenka eta Josu Urrutia. Eskurtza berriro. Estibarit. Estibarizek eskurtza eman dio. Zelai erdian ari da trapagarangoa. Asmoa ona zen. Pase ematerakoan ordea kale egin du. Kontrerasoa Moia, Patxi Ferreira. Patxi Ferreiraren pasea. Eta hor ez da faltarik izan. García de Lozaren iritziz. Juanjo Valencia kalere dagozkenik gabe bere ganatu du baloia. Ikutu ezagun berriro jokaldia, Patxi Ferreiraren pasea sakonean. Eta hor ez dut uste, jokaldia oso garbi ikusten ez den arren, Estibarizek dago Zukerri eser egin duen. Ez. Hor ez dago esertxore, bere burua lurrera bota du, jokalari kroaziar. Baina García de Loza ondo ibidea kasu honetan. Mikel Soler. Baloia Marcosek Patxi Ferreirari. Patxi Ferreira behin eta berriz, eraso da joaten ari da. Moia area barruan, jokalari arriskutsua da. Larraintzar berarekin. Eta azkenean Larraintzar baloia kanpora bota du. Alboko zake. Cortijo indartu atera du. Eta alboko sakea gaizki egin duela adierazi du Marrazaina lehenengo, eta gero jaramon egin dio epaile. Beraz, Atletikek egin beharko du alboko sakea. Zuko zigandak ezin izan du buruz ikutu. Carvajal epai, Marcosek Del Campori utzi dio. Del Camporen pasea Zukerrentzat. Zuker area barruan, Tauenka berarekin Zukerren erdirak eta Larraintzarrek atera du burua baloia. Orain Josu Urrutiak Eskurtzarekin oso ondo jokatu du. Eskurtzak Julen Guerrerorentzat. Bestaldean Valverde eta Ziganda. Buruz irten behar izan du areatik kanpo Unzuek. Libero lanak eginez eta kontrarasorako aukera du Sevilla. Carvajal. Falta egin dio Tauenkak, baina jarraitzeko agindua eman du García de Lozak eta oraingo honetan ondo gainera. Soler. Zucker. Berriro Soler. Baloiak Carvajalentzat. Carvajal area ertzean. Josu Urrutia kendu dio baloia, baina despistatu egin da gero. Lekeitiarra. Jotake erasoan. Andaluziarrak. Ander Garitano. Josu Urrutia. Iñigo Larraintzar, Aitor Larrazabal. Larrazabalen pasea Julen Guerrerorentzat, ez da Guerrero heldu. Diego eta Patxi Ferreira bai. Del Campo. Del Camporen jokaldia, Eduardo Estibarik nagusitu da jokaldi horretan. Julen Guerrero, hortxe da Julen Guerrero. Oso ondo gainditu du Marcos, Julen Guerreroen jaurtik eta baloia kanpora. Oso ondo ikusi du Unzue aurreratuta zegoela. Julen Guerrero saiatu da, baina ez. Carlos Garcíak azkenean jokatzeko aukera izango du. Azkenengo ordu laurdenean, emaitza hori eusteko asmoz, Zigandaren ordez, Carlos García. Biak ere kilikolo dabiltza, batak orkatilean du arazoa, besteak bizkarrean. Orain Zigandak atzenaldia izango du, eta Gabonat direla eta
datorren urtera arte ligarik izango ez denez, izango du azpia aurrelari nafarrak sendatzeko. Carlos Garziak orain emaitzari eusteko lan egin behar du. Patxi Ferreira. Cortizo orain. Cortizo erditik tokia du. Basea ematerakoan ez da batera ondo ibili. Eta orain honetan Del Campori ere gauza bera gertatu zaio. Del Camporen asmoa Solerri pasea sakonean ematea zen, baina Solerrek ez dio igarri eta azkenean ezerezean gelditu da jokaldi. Orain zelai erdia pizka bat indartu egin du Jupp Heynckesek aldaketa honekin. Julen Guerrero pizka bat aurrera jokatu ahal izango du. Patxi Ferreira. Patxi Ferreiraren pasea oso txarra. Ateko sakea egingo du Juanjo Valencia. Zurigorriak oso ondo kokatuta daude zelaian. Sevillarrek ez dute zirrikiturik, ez dute lekurik eta zulurik aurkitzen Valentziaren ateraino iristeko. Eta bigarren zati honetan egia esan, atezain donostiarrak ez dutasunik pasatu Sevillarren erasoaren ondori. Gabi Moya. Gabi Moyari Larrazabalek kendu dio baloia eta garbi daño. Carlos García, Julen Guerrero, berriro Carlos García, oso ondo ikusi du Carlos García Valverderen posizioa. Valverde pizkaba nahaztu eginda, falta egin diote, hala ere Garitano Josu Urrutiari eman dio. Hortzi da Eskurtzak aterant, Estibarizi jokaldi egin nahi du, oso doktore egin ere, pasea ez da hainona, baloia zuzenean kanpora. Erdiratzeko aukera paregabea zuen hor Estibarizek, egin duen jokaldia polita, baina gero pase ematerakoan gaizki dira. Pizka bat hobeto erdiratu balu, hortxe zeuden Julen Guerrero eta Valverde, errebatatzeko modu. Cortizo, Carvajalek Marcos eman dio, Marcosen pasea, Soler dagoen lekura. Solerrek behin bakarrik ikututa Zukerri utzi dio. Hortxe da Kroaziarra, Zukerren erdiraketa, eta Hauenkak atera du baloia buruz, orain Eskurtza kontrolatu. Josu Urrutia, Carlos García, berriro Josu Urrutia, Eskurtza bestaldean, hortxe dago Trapagarango mutila, Eskurtza padezpadan atzeran, zelairatu berri den Carlos Garcíaren zat, Eskurtza, Oskar Tabuenka Garitanorekin jokatzea erabaki du, eta alboko sakea Atletiken aldekoa izango da. Garitano Larrazabali utzi dio. Valverde, Garitano berriro. Baloia azkenean Sevillarren hanketan. Martagón Del Campo. Partidua oso moteldoa bigarren zatian. Ia golaukera bakar bat este izan. Aipagarriena Zukerrek egindako jaurtiketa bat. Valentzia atezainak ez du eragozpenik izan baloi hori kontrolatzeko. Orain Soler. Baloia Moiaren zat. Behin eskerretik, behin eskuinetik lan asko. Lan handia egiten ari da Moia. Baina fruitu handirik lortu gara. Carvajali Larrazabalek hartu dio aurrean. Baloia jente artera bota du Loiuko mutila. Atan horretan, 35 minutu bete dira bigarren zatian. Bieta bat oraindik Atletik. Aurretik markagailuan Julen Guerrero sartutako golak. Zukerren erdiraketa, Eduardo Estibarizek atera du baloia areatik. Julen Guerrero, hortxe da Portugaleteko mutila, oso ondo utzi dio Josu Urrutiari. Josu Urrutia Del Campo gainditu du, Eskurtzari eman. Eskurtza motel ibili da, Carvajalen pasea Estibarizek moztu du, baloia kanpora joango da, eta alboko sakea presa hundiz Patxi Ferreirak egin. Cortijo,
Berriro Patxi Ferreira. Martagon zer egin ezean, Patxi Ferreirari eman dio baloia. Marcosen pasea Tabuenka moztu du. Valverde eta Carlos García ez da heldu, Carvajal bai, Garitano oso ondo, Iñigo Larraintzarri, Hortzeroa Nafarra, Valverderi baloia kendu egin diote, baina Carlos Garcíaren hanketara iritsi da, Julen Guerrero, badoa Julen Guerrero aurrerantz, Diego gaurre hartu dio oraingo honetan, eta Unzué atezainari eman dio. Sevilla taldea dominatzen ari da, hortan ez dago zalantzari, baina ezin daiteke esan arriskurik sortzen duenik eta partidu honetan nagusien. Oraingo honetan ere pase ustela eman dute Andaluziarrek, eta orain Iñigo Larraintzarri dauka baloia bere hanketa. Julen Guerreroren gana ez da heldu baloia. Moya, Ander Garitanok moztuko du, Dottore moztu ere, lurrera Ander Garitano falta. Zortzi minutu besterik ez, partidua bukatzeko, hemen futbolzale batzuk badoaz etxerantz, itxura baten ikusi beharrekoa ikusita dagoela uste dute. Guerrerok Valverde oso mondo eman dio, berriro Gasteiztarrak Guerrero eman aizion, ezin izan du, orain Martagon, Valverderekin burrukan, Martagonek ondo kontrolatu du, Diegori eman, Patxi Ferreira, Carvajalek Solerri, Solerrek Marcos Liutzi, honek Cortijori, eta Cortijoren pasea txarra, zuzenean kanpo. Jotake ari dira Sevillarrak, baina benetako jokaldirik ezin dute antolatu. Carlos Garcíak ikutu du buru. Orain, Carvajalen ganaino joan da baloia. Atzeran, Hortzea del campo, jaurti egin dezake, ez, Moiari emate erabaki du. Moia jokalari arriskutua beti ere area barruan. Bere burua lurrera bota du Ormoiak, eta Raúl García de Loza bertan zegoen, ez du ezer adirazi. Carlos García, ez da heldu Durangarra, baina gutxienez alboko zakea Atletikentzat izango da. Ikur dezagun berriro jokaldiak, guri bere burua lurrera bota duela iruditu zaigu, bai, horrez dago inolako penaltirik. Hortzea berriro Moia. Moiaren pase Iñigo Larraintzarrek moztu du oso ondo. Eta baloia kanpora bota duena oraingo honetan Diego izan da. Bigarren zati hau lehenengoa baino askoz txarragoa da. Aspergarria esango nuken. Atletik taldea atzekaldean lan handia egiten ari da, eragozpenik gabe. Eusten ari zaio orain arte. Sevillaren erasoari orain aukera, Julen Guerreroren ez taldean Valverde dago, Julen Guerreroren jaurtiketa, eta Valverderen gola. Orain bai gelditu da partidua erabakita. Julen Guerreroren jaurtiketa ere seguru asko barrura joango zen, baina bada ez badan, Valverdek ikutu du, eta 29. minutuan hirugarrena sartu du. Julen Guerreroren jokaldia eskuaz ikutu du Unzuek, baina ez da nahikoa izan. Hortze dago Julen Guerreroren jaurtiketa, Unzuek nola ala urrundu du, baina Valverdek barrura. Bestela ere, Valverdek ikutu espalu ere, baloi hori golera joango zen, baina badezpadan Gasteiztarra bota du, eta gola Valverderi eman beharko diogu. Naiz eta meriturik gehiena Guerrerok izan. Orain bigarren aldaketa egingo du Jainkese, Andoni Lakabe dagoeneko txandalak kenduta dago.
Orain arte Sevillarrak gaizki ibili badira, hemendik aurrera oraindik okerrago, guztiz jota baitaude. Eta hortxe dago lehentxo aipatu dizuetan. Andoni Lakabe, zelaira Valverderen ordez. 51. minutuan Lakabek beteko du Valverderen tokia. Atsedenaldia azkenengo gola sartu duen mutilarentzat. Eta Andoni Lakabek minutu batutan bintzat jokatzeko modua izango. Alboko sakea. Estibarizek Valentziarekin jokatu egin du. Atzezain Gipuzkoarrak indartu atera du. Patxi Ferreira Cortijori eman dio, berriro Patxi Ferreira. Pasea txarra, eta Huenkak buruz oso ondo. Diegoren baloia. Cortijo Carvajali. Eta Josu Urrutiak falta egin. Zukerren falta jaurtik eta oso gaizki egindakoa. Ander Garitano. Garitano oso ondo. Falta eta hor txartela merezi luke Marcosek. Baina García de Lozak ez dio erakutsi. Hor ostikada eman dio Marcosek Garitanori, baina ez du txartelik erakutsi kasu honetan. Epaile Galizia. Eskurtaren pasea oso txarra. Diego. Hortxe dago Marcos. Orain Cortijo. Carvajales ezin izan du baloia bere ganatu. Carlos García. Garitano. Julen Guerrerori luzetxo joan zaio pasea. Martagonek epailea gainditu behar izan du, eta gainera Lakabeken zarrera. Falta egin dio Andoni Lakabek. Hortxe da zelai erdian Lakabek. Normalean jokatzen duen baina aurreratuago, gelditzen diren minutu hobeto. Partidu erabakita dagoela esan daiteke, 53 minutu. Pasatxo, bat eta 3 Atletik nagusi. Carvajal Larrazabalekin burrukan. Carvajalek Patxi Ferreira eman dio. Honek Cortijo du aldamenean, ala ere erdiratzea erabaki du. Iñigo Larrain zarrozo ondo. Baloia Cortijoren zatarea barruan. Iñigo Larrazabalek ikutu du. Larraintzaren gorputzera orain Patxi Ferreiraren pasea. Eta azkenean baloia kanpora. Moya. Sevilla taldean gaur gehien burrukatzen ari den jokalaria. Eta jokaldirik politenak burutu dituen abestalde. Falta. Ander Garitanok Moiari egindako falta. Davor Zucker doa jaurtitzera. Eta dago Zucker. 11 gol sartu ditu liga honetan gaurkoa kontatuta. Eta badirudi beste 4 bat temporalditan Sevilla aldean jarraituko duela gizonen. Kornerra izango da orain, baina bestaldetik 45 minutua betetzear, 1 eta 3 Atletik nagusi. Juanjo Valencia ez da baloi horretara iritsi. Martagon bai, baina Julen Guerrero oso ondo kendu dio baloia. Hortzea Julen Guerrero area barruan. Gauza zailak eginez gainera. Ondo atera zaio hala ere. Urrutia eta Garitano bestaldean eskurtza du, hala ere denpora gehiegi alperrik galdu du Garitano, eta gero gainera falta egin dio Patxi Ferreirari. Marcos. Zucker. Marcosek Cortijori. Tabuenka. Patxi Ferreira. Baloia Zuckerrentzat. Carlos García oso ondo kendu dio baloia. Eskurtzak
Estibari Ziutibio, berriro eskurtza, Andoni Lakabe orain, beraren gan oso oizkoa esten posizio horretan. Pasea Carlos Garziarentzat izan da, baina Durangarra ez da iritsi. Patxi Ferreira. Orain Mikel Soler. Horkoan Motel Samar ibili da jokalari kataluniarra. Moya. Berriro Soler. 46. minutua. Beraz, partidua une batetik bestera emango du bukatutzat García de Loza. Kontraerazoan Julen Guerrero. Garitano berarekin. Beriotarrak baloia kontrolatu egin du, pasea atzerantz, Josu Urrutiarentzat eskurtza dago bestaldean, denaren Larrazabali emate erabaki du, orain ez dute zurigorriek arriskatu nahi. Garitano, Larrazabalen jokaldia, Julen Guerrero, guri jokozkampo zegoela iruditu zaigu, marrazainari ez, eta azkenean Julen Guerrero eta Larrazabalek ezin izan dute baloi aurrera antzeraman. Patxi Ferreira. Iñigo Larraintzar oso doktore buruz, Carlos García galera ezin izan du kontrolatu del campo, Carlos Garciaren falta, baloia ikutu duela iruditu zait Carlos García, baina itxura baten falta ere egin dio, horte dago, ba ez, horrez dago faltarik, gero behar bada bai, baina lehenengo baloia ikutu du garbi, erdirari Durangar. 57 minutu, 1 eta 3, Atletikek eramango ditu hemendik 2 puntua. Esan behar da, Sevilla. Sánchez Piforen jokatutako orain jaurtiketa, kanpora. Kornerra izan da, Valencia alde batera joan da baloiaren bila, eta baloia bestaldetik joan da. Atletikeko jokalarien baten gorputzean jodu baloi horrek eta horregaitik desbideratu. Korner jaurtiketa horretan ez da arriskirik Atletikentzat. Julen Guerrero albuko sakea lortu du bilbotarren alde. Eta 48. minutuan amaitu da.